Erregen, erregen, kimeletaine, bostin txerde, zeigazaine, aplazizio sardune. Iru erregen egune, iru errege, bi aldu gaitu, ribonatxu baten ezke. Hor goi goizien lau ardi, hemen behien itxurri. Sotzak eta paluek, estudiantien kontuek, estudiante, zazi, zazi, asko janda, gitxik ezi. Hori Holanda. Eta pelotia guiki berata, pelotia botata bezain beste eskoa ze. Buelta emo bier, zera, taben ze juegoak, bota barriota, venga. Harin ibiki, gora joate mazan, igual den porien, bai hor zienean botata bezain bai zerritxiko den porari, adio, se acabo. Pelotak egin jegu, egin ginen pelotak. Zera, eusegaz. Jode, ba, potroa sartu, da gero... Ardilania gaz, bai. Eta gero, bueno, sarri holan, edo beste batzuetan, ba, ia ipini, ia... Huele ipini, da, bueno, josi, eta... Baina, bueno, alda moduen. Baten lagunekaz. Hane soko lagunekaz. Baina, bate baten jo. Jo. Haitxe moduen zaitik ez du zumetan. Danok, hei eda erola gazela, sartzen da iketa, hene, haiua, zarpiotek egin zen. Zue perretan da, bai, hau, bale, bale, ez bota zigarroak, joan zan etxera, ekarri behar kaja puru bat, bako txari puru gona, izetua zoi eskuen. Ba, dano mari eginen, botagaz eginen, gehiago, inoge, erreu ez. Betxo zelago tratamentu nola. Ba, nik ara autobuse sortzatik gora utzean angora, ba, kusi egin egin kotxik, etorten, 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 da orduen, ba, gure etxera ez egon, ez biderik, ez ezer. Da orduen, ba, nire zer pentsamentutarik bat, egunen baten, nik, hemen bide bat egin alexikoa, ez autobuse hemen ditorrogut izelan paseo erain, nundik. Nundik etorriko litzaken, ba, etorriko lok handik, etorriko lok urte, baina gero, baina aldazko lan ezin gula, hau egin gunoke, orduen, ba, ingineru lanak, eta urebe falta zanan, urebe karrien bizan da, orduen urebe, ba, zelan ekarri ara gora, eta ba, holako eusek, da, holako eusek, bentzaten, ba, igual, ba, hartzaldi, da, bizimit jartien, ba, gehiago, behize galtzen ikun, da, bizimit jartien, ba, hartotzen triskantzak itxe bezan. Labrantzan, tizioken gainon. Da, generalien lau behi egoten zen. Ama ez niekaz, goizien sortziretan urtetan zeuen, goizien goizetik zeiretan jagite beren kantinek eta beren gauzek ipini, da sortziretan urtetan zeuen. Eusoetako ez niepe ekarten dutzi zen, da asto baten ez nez beteta, etxerik etxe, ez niek. Eberdien jaten ipini, azpizekein ardileri, pentsu askake garbitu, pentsu eta bedarrak azbete, erokantzu azbete, eta azpizekein, da bizkari ipini be, nikango biherrakein, kortabizetako biherrak, eta ganea bizkari preparu, enbiziten daban, danak. Pastori danak ardizetarri hor, zentu bidu. Ostien ez da nintzako pastoria. Ez da bardi guli pape. Bertan bat zabeiz eurekin, da guke bi ibit egin zain ardezek asko izena ginoten zin, eh? Bat adar bakarra besti, ez da izelaku, besti alaku, eh? Izena ginoten zin ardezek, eta pastora askoteko zondino biti iruda bizenleku nizena gine ardezek. Balanda guzti behi ardezek egin nagia,
pinturiaz markeute da, xe? Gaztaile lehenen gota oizu, irezik ez nire, balda baten. Gero, trapotxu bat egin duzu lan, dole dute, horako trapotxu bat, da, ara botatuzu, bera, medikamentu, da bertan, horan, bizortu, bota baitzizu. Da, gero, gogortzen danien, ebai, kutsilua, zatizek, da, gaztaile. Pasile da. El año 70 ni piña egin nure. Berandu, En barrio usti hur barikotaz. Eta? Da gero... Itxurri zea edukiko zen duen? Hor, txorroa zen duen zen duen. Patinia, erropak arbeteko eta arri zen ipin, albotik arri zik ipinik, Eta unango xeak, abstan ziren, zein, 70 pentsu. Balde zabalo baten sartu jaboia botara eta ipinik beratuten, eta gero eskuz. Adigo. Eta ze jaboa? Jaboia, txinboa. Orduan esan egoten ez, zua Bizenterik, ez lagadorakurik, egoa, zerik ez ez ez. Garri garbitzeko makini eguen. Da, makini garri jalte batean eta eutzen biztaldera. Da, bero ba, garri jale bat zeuko oso nien, Eruen errota da eta, ba, ugizia, ero? Eruen garri jale hori lehen agonako gi erreondo zuzek zein zen ezetu handizek, areke, zeakin, arek ekarte gain zen garri jaz. Da, domeketan da, bezaltu, domeketan da, lako kontuetan. Ostien taluek. Etxan ondauz, linean zorrontzan orduko, zei errota. Altziber. Aritzako errota. Birinekoa. Iru. Panareize lau. Txolonena bost. Da, jeu harrikoa, zei errota. Andurungo kaminora orduko, eta gero Nafarroakoa, zazpi. Txondora ekin da gozetu. Zezan, azaz hambre. Ze dator egozi izan dator. Ba, egozi. Gozertin ikatzen. Da, eskilariaz, pini eskilari eta joan. Da, gozetute. Da, hori gozatzen egin, hartu bezuan, biru iru, da, agozi gentzeko sartu da desilotik, da gero tapeu. Hore gana zan soloa. Horbeien, horre etxe genien izanekoen soloak, landak. Landak eta garixea asko, ero? Garixe bai, dana, basar guztietan, etxe guztietan garixe eraikien zan. Eta txori asko, garixean? Garixean, orduan borgoia oten zan bandak eta bandak oten ziren. Landak eta ikertez, hori ez da ikusten behi bat. Oingo gazta ez ez dakiz, ardan ez, ikertia, ez, guzgoia. Kirtia? Kirtia, ikertia. Eta zezan, txertian? Txertian zen burguien antzekoa, baina, klaruago, klarutxoago. Amabi lagun ogintzen, amabi euso ogintzen lehen, barria da bai. Da, haregen amabi eusukoak egin. Ego guztian berbitik egin. Edo txurrirea, edo bestera, edo solora, edo bestera. Ego guztian berzer, danna jakin da gaur. Ez zebez, ez dakiko. Niak kortan hartzena da, zelan abiak etorten ziren da Gernike bombarde horrena. Aixi bai akordun bateko, ze amagatze, hane zerbaten etxetik albotxuen, zerbat tuneltxu betekoan, dara aixi joaten ginen da. Ez erretorten zen, aixi, harineketan. Eskutetan. Bai. Bagatoz, beti gora. Artzen da, abirinti, amaten egiten. Borduen, zangak, zangak, bortzak dezik. Zangan itxun da. Baina ikan behatzi urte, dan beste egiten, baina... Baina, andamaki izan, eh? Andamakia, jo, dola guntze, neskatu, basala. Da saladia. Jo, da behen eskuardin zarte zangan itxun da. Dala guntze, neskatu hori nadiur, etxeatro egitela hauta. Ole, gaur bate, balea, zulutu. Eta, lehenko bilarri hau bombardizan. Gero txandizo, gero dulongo. Da gero galloko trintxerak. Da gero Gernike. Gernike akau guazan. Hanen guztitzen bombardu bat. Ha, geratu behin zen, edatara gani ikutzen zen.
Zia, hiru kainoan azok ozen etxia eta. Behin juzelan gatu etxan, hiru kainoan azok etxia gota. Bai, bai, gero zen zer jan bez da, ez ez? Bai, basarrez, gure basarrez txikitzu zen. Txikitzu zen, bai. Ez zeken hor lago, zer handi. Gero desko eta basara herri den traigo bihar. Bai. Nobera geinan trago hart eta nobera entzako bari inori moan gero. Emon oso. Emon oso. Gure ziren ez da orainelik, ez orainelik, dena, laburtu egin. Dena, laburtu. Zion, ez zertxo ziren, guetoren zen gueltan. Hor ziren, nire nebarrabak, soldau, frankoaz. Ba, ez zera, karzelan, barri nagan. Andrak, andrak hau ziren, ondak asko ez horrentzakoak. Kartzelan, Saturraren, da handaren kartzeli esan. Da hiru urte eurien kartzelan, han humedade hartien da txarto, da, bueno, ba, hiru urtein egin zeitu esan, egin bieldu zeitu esan, hiru urte luze da gero, etxean faltako otako, da etxean, hon ziren, batzuk ziren amalabak. Da jentia, bueno, egun duetan, ez eurien egin txarrik. Zer bat, emakume bat etorri zen, Ayuntamiento de Donostian, da euskun altze baso eskuek, bere nerara, zatu esku zenak, eskomakoa zen, klar, eskue, altze bigin june, da euskun kara sol kante baso. Bueno, amarik hori, nik ene hori jakin ez, praktikamente. Segaik izan horrek zerak, bai, euskera zan, euskeraz berbetan joan gintze zelako. Atxeko Jose Luis, bueno, jarek pare jarri, iziak anarri megue, mozu bete momez pare jarri, infernure, danak infernure guazen. Akortan di, esen duke pare jie, larrakoak, izizien bizek, detorri ziren Bilbotik eta Aste Santu, intxek, tiek, lantxa, Aste Santuen kartelak zinen, baina zine botata dago, zarrotzen. Kartela ebeirea, pasak enan gehiatu, fraldi ebetor zen trenetik, dan paseu, eurek ezin kontutu bai. Da, urrungo domekan joazan komulgetan, da ez zen emoko muni hori, kartela ebeirea usalako. Daintxe, gero konfesau, de komulgo enbierzten zen, noin maz bueltaz. Da ganera mezara be, domeka guzti dan, errosari jura be bai. Asko harrimetan bazara, jantzan, eta horre pregunta egitea bizan. Da, mozurik... Mozurik emoten bat zen, da horri ze kontu. Oinko moden, holan mozurik eta, orduen ezan mozurik eta moden. Ez. Nobizi eribez? Ba, nobizi eribe, eskondu arte, mozuripez, eh? Mozuripez? Errespetu, eh? Mozur moten azizkero, igual, plastati, eh? Ah, berak? Ba. Bueno, orduen denporan dana egiten zen pekatu eta. Gure denporan dana egiten, bekizu, neskape batu jantzan joatzen zen jantzan ez da? Da, harri mehuz egin zen betaka epitutuen eskugolan plasta. Da, hantze, jantzan ibili-tibili, hantze bat eta bestera. Eskuipinik pekatutz eta ez da bezerak itxez egin. Distantzire. Ba, distantzire. Distantzire, horrek egiten zizan. Lehen horrek olakoak askoten zizan, eh? Ez zetu hendera hauti egin zen, eh? Ez zetu biztaz, bai. Hendera hauti egin zen. Gero ba, jantzan. Jantzan da. Ba, ba, eta me... Zamila ziren da, beltago jaitetan, nagoetan handizik. Eta, zu jango zinen edo zelan izin? Bai, bai, bai. Jantzan azekin da, jantzan desertu izkero ba gero, alkarraz, baki bera. Orduan, oin ez, oingo moduen, zuen moduen da pentsetan duzu. Etxarako jaizik adrabarzik izate ziren. Zorrazatik izate zer bandia erdizia danak ez. Eta bertan egun bizian izate zen. Txistuetan bolinak, bezperarik, bolanderak eta globoak erke lehenago zertu ikizien. Hemen putzik izate zen, eroan koate bat ezamotzeak izue.
Eta izaz, hola nik izan da, hala, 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 Septiembre leheleko domekan, zeiten da hueko jaizek, da sortu zen haintxek tabernan hori. Esan egon, elitzarik ez, santurik ez ezebez. Eta, hango, talde batek, pentsa horien eitxie, ba, jai bat. Da, orduen, septiembre leheleko domekin zizan, atzera, bigarrenien, irugarrenien, da, zentzen da, segidu eken dugu. Da, ze jai da bat, da, bine irien zanpijan. Gentiek, gentiek esan. Bizkerkide. Bai. Da, joan bizkerkide. Da, nahi erromilak abezan nien, zorrentzan akordei horretu esan. Da, ez egin nien, bueno, ba, oin zorrentzan da azkeneko toki harrako biu. Bizkerkide juten, ana erromilak abute, da zorrentzako musikera hartu, harrapeu. Gugitzen ginen zuen, hain egitak.